Bueno, gaur plazer bat izan da, Altsasuko alkate bezala, Galdakon egotea eta Galdakoko udalarekin senidetza harreman bat formalizatzea, eta, batez ere, Andramari dantza taldeari esker egindako senidetza harreman bat izan da. Andramarik 82. Urtean egindako lanarengatik, Altsasuko inauterien bereskurapenean egindako lanarengatik, berai esker gaude hemen, berai esker gaude gaurko egunean senidetza harreman hau formalizatzen, eta batez ere noski etorkizunera begira, espero du senidetza harreman honek gauza polita asko ekartzea, bai kulturari dagokionez eta baita ere beste esparru batzuei dagokionez Altsasu eta Galdakoren artean. Kaixo, ni Asier, Altsasuko inauteri batzordeko kide bezala. Gaur hemen elkartu gara alde batetik, senidetza ospatzeko eta batez ere Andramarik duela 58 urte hasi zen edo Altsasun aurkeztu zuen lan horri errekonozimendua emateko. Inauteri batzordetik hortan gaude, transmisio lanetan, Andramarik hasi zuen ikerketa lan horretan jarraitzen eta batez ere orain Altsasu Arron kultur transmisio hori bermatzen eta hori, pixkat lan egiten eta euskal kultura sustatzen batez ere.